Kaixo, bat behiru txiru liru. Liburutxo hau, orain dala bitxi euskeratu da, eta bere idazleak egin du oso apostu ausarta. Nire ustez, bere proposamena bada jolastea errimarekin eta ritmoarekin, eta bai irudien irakurketarekin, ezta? Orduen, oinarria zer da? Ba, berak egiten duena da, nik uste dere apostua dela sinisten dagoela, bueno, gu askotan defendatzen dugun horretan, ez? Ba, irakurlea ez da bakarrik irakurlea dekodifikatzen dagoena, baizik eta baita ere, irudia irakurtzen dagoena, eta erritmoa eta iruditegie hori, ba, gertatzen diren elipseak, gertatzen diren jolasak, gertatzen diren narratibak irakurtzen jakitea, ez da? Eta hori bebai da irakurlea izatea. Orduan, bere proposamena hortik doa, ezta? Generatzen dago edo provokatzen dago hori, azkenean irakurlean edo entzuzle horretan jarrera aktibo bat eskatzen du, ezta? Jarrera aktibo horretan, claro, jarrera aktibo horrek gero ekartzen dugu, gero parte hartzea, ekartzen dugu kolaborazioa, eta orduan, liburu honek badauka zer hori, ez da nahi erreza, zer, ez da zelan esango nuke nik lehengo aldian ulertzen, ez da irudiak ez dira oso atzeginak, oso ulergarriak, ez? Orduan, eskatzen du esfortzu gehiago, ez? Egia da, ume batzuk segituan konektatzen dutela, bai irudiaren estiloa gaitik eta kontrasten gaitik, bai hitzen jolasen eta erritmoa gaitik, eta ez ulertzen dutelako, baizik eta horrek hizkuntzaren plazerra sentitzen dutelako, eta beste batzuei kosta baiten zakiek gehiago. Bai? Orduan, bueno, ba, liburu honek badauko niretzat oso proposamen ausarta. Bai? Ausartu egin da, idazlea eta ilustratzailea, eta, bueno, ba hori, ba, nik uste dut gonbite polita egiten duzkula, bai? Badauka, albumetan gertatzen, ez da ohikoa, baina batutan gertatzen da, erabiltzen dela portada eta kontraportada historioa kontatzeko. Eta orduan, honetan, historioa, kontakizuna, portadan hasten da, porque guardak ere kontatzen dute, bai? Orduan esaten du. Bat, bi, iru, txiru, liru. Patxiku, leontxo, pantxoa, otxoa. Nik hemen aldatu egiten du. Bestelan ez da inundu ulertzen. Edo ez du erresten, ez? Gero probatu egin aldera. Orduan esaten du. Otxoa undia, otxo ertaina, otxo txikitxoa, txerritxoa. Orduan jarraitzen du. Txerritxo hile lixoa. Txerritxo hile kiskurra, txerritxo hile lasta, latza, parkatu. Ui, zaguma ratza, ala, zagu kapela duna, zagu mozor duna, mozorro duna, zagu, ez da, bai? Bebai irakurri alda errepikatu barik, irudiak laguntzen du. Liburu honek eskatzen duena da, aurretik norbera, kontatu aurretik irakurtzea, ulertzea, zein dan jolasa, bai? Egiten duena da, errimatzen du azkena, eta animali horren dit beste egoera batzuk eskaintzen dizkioz, da? Orduan, bueno, pues, hor gertatzen du da, eta familian gana joten da azkenerako, bueno, eltzen da holan danetik, eta azkenean eltzen da holako zerbatera, ez da? Eta historioa bukatzen da, azkenean ez zaten du, agor txapeldo, bai? Orduan, da liburu kurioso bat, niri gustatzen zaite igertzea, ez da horrek liburu funtzionatzen dutela orokorrean jende pilo batekin, ez? Batzuk, maitatzen dute, guztiz, eta beste batzuk, kasurik ez dutzi egiten. Probatu ezazue, ia gustoko daukazuen. Txori baten portreta egiteko.
Liburu hau duela gutxi kaleratu da euskeraz eta ingelesez ere mende hontakoa da, 21. mendekoa. Mordecai Gersteinek ilustratu du eta testoa oso testo bitxia da. Jacques Prévert-en poema bat da. Mordecaiek orain dela 60 urte publikatu zen Prévert-en poema hartu eta bizi berri bat eman dio. Liburu hau egia esan oso ederra da. Ikusteko zein irakurtzeko. Nik Neronek iritzia jakin nahi badezute, liburu hau ez dut boz gora irakurtzen. Ez zait horretarako egokia iruditzen. Edo ez, agian, behar beste ona, zeren ere ustez liburu honi mamia ateratzeko ikusi egin behar da. Mordecaiek egin dion bertsioa ikaragarri ederra delako. Marrazketa infantil oso ingenioso bat, kolorez betea, formak eta gainerako elementuak oso ongi neurtuta, eta Prévert-en poemari beste bizi bat eman dio. Hori bai, funtsa aldatu gabe. Izan ere, Jacques Prévert-ek txori baten portreta egiteko poema idatzi zuenean, zera zeukan buruan. Zea, esentzia, artearen esentzia, zer da arte egitea? Zer nahi dut nik arte sorkuntza bat egiten dudanean? Eta ideia horri bueltakak, aritu zuen poema bat irakurtzeko erraxa, bere sorta hortako poema honen sorta hortako gainerakoa bezala surrealismo ukitu batekin, baina funtsean horixe, artearen inguruko hausnarketa bat. Eta hain zuzen ere, Mordecai Gersteinek ere, poema hartu eta artearen inguruko beste hausnarketa bat plazaratu du, bata bestearen ondoan, bata bestearekin batera, bai, obra ederra du sortzeko. Aipamen txiki bat, Prévert-en poema aurkituko dezute Pagol deitzen den liburuan, Prévert-en lehenengo poesia liburu izan zana, 1946 publikatu zana, Frantzian, frantsesez. Eta gerora itzulpenak eduki dituena, baina gaztelaniaz, euskeraz ez baitaukagu, gaztelaniaz, lehenengo aldiz liburu osoa Lumenek kaleratu zuen, orain dela ezin beste, nik adibidez daukat, berrargitalpen hau, 2001-ekoa da, bai? 2001-ean. Ba, nire berrargitalpena 2018-ko otsailekoa da. Oso liburu interesante, gainerako poemak ere zirraragarriak dira. Naiz eta gai gehiago ikutzen dituen, ez bakarrik arte sorkuntza, gerra osteko gaiak batik bat. Helduentzako esango nukenik egokiago aurrentzako. Non dago txirlo? Non dago txirlo? Jolaserako liburu bat da. Guk ezagutzen dugu beste batzuk, ez da, adibidez Herbeltulen liburu bat, deitzen den liburua, ez da? Eta gonbitea da, bueno, pues berak proposatzen du, liburu proposatzen duguna egitea, ez da? Gidatxo bat. Gomendatzen dutzuet, interesa baldin badeko zu olako liburuetan, Herbeltulek badauko beste kolekzio bat, aspaldikoa dana, eta hor, bere proposamena da atzamarrekin eta eskuekin jolastea. Eta orduan liburua objetu moduan erabiltzen du, bagu sartzeko atzamarrak, ilunetan jolasak egiteko, bueno, oso interesgarria, oso material divertigarria da. Bai? Egia da merkatuan topatu alditugula jolaserako liburu asko. Badago beste bat nire asko gustatzen zaidan, esaten duen, esaten dena erdera ez da. Hau ez da liburu bat. Ez da? Esto no es un libro. Orduan, bueno, pues, bebai, gauza zoroak proposatzen ditu. Non dago txirloaren kasuan, ba, euskeraz eginda, bertan Euskal Herrian egindalako, eta lau emakumek egin dute liburu hau. Miriam Peña, Enerit Sánchez, Irene Fernandezek eta Aider Aibarrek. Eta, bueno, ba, liburu guztiak egia esan,
berrasmatu eta gure erara egin alditugu, ez da? Kontatu alditugu. Hori ezinbesteko arau bat edo permisu bat da, bai? Gehien bat esango duke, baimena daukagula hori egiteko, ez da? Eta orduan, non dago txirloren kasuan, gertatzen da, edo niri behintzat gertatu zeidan naizen da, kontatzen hasi nazenean, ba, burua joten jatzu edo umeak eskatzen duenen arabera, ba, joten zara pizka eta asmatzen, ez? Eta orduan, ez dut kontatzen, bertan testuan agertzen dan moduan. Ba, asmatzen dut, edo igual horri alde batzuk kentzen ditut, ritmoa mantentzeko, eta horrela. Bai? Hasieratxoa kontatuko dizuet, ez osorik, porque ez delan galtzen du magia guztia. Ezta? Gero zuek topatzen duzuenean, ba sorpresa hori eramateko. Gehizen bat ikusteko zein den proposamena. Liburu hau ni probatu dut, a ber, bi urtetik gora. Eskoletan probatzen dudanean, 12 urtekoekin, bueno, beste batzuekin nastatuta gustura jolasten dugu. Vale? Orduan ikustu dela polita. Eta esaten du. Non dago txirlo? Zuek txirloetara jolastu zarete inoz? Bai, ez, batzuk, bai, gero bestatu kuia, bestatu danetik, ez da? Bueno, orduan txirloetara jolasteko, badauko txirloak, ez da? Eta bolo handia, bolo bila handia, pelota handia, edo bolo handia, bota egin behar dugu, fuerte-fuerte horretan atxirloak botatzeko, ezta? Presa usie, bai, bat, bi eta hiru, a ber? Ez nasaila hau. Ikatziz. Fuertea boingo dugu, zuek nirekin, danok batera? Venga, bat, bi eta hiru! Ai, katziz, kasi-kasi. Igual ez dugu ondo gozaldu, ezta? Fuerteago, bai, prestatuko gara, orain bai, ezta? Venga, bauaz. Bat! Parkatu, salto egin dut, egin berko gendu. Eta orain bai, ezta? Primeran, primeran, botaduz, botaduz. Ui, gaurek. Ilunetan dago, zer gertatu da? Eta, klaro, olako liburuak zer eskaintzen dute, ba, parte hartzea, ezta, eta orduan azten da. Ilun dago, bai, eskeruen da, makina batek, nu sartu dira. Bakoitzak bere mundua egiten du honen arabera, ezagutza gehiago daukatenak, edo ez, bueno. Eta orduan, ilun, baina, benetan ilun dago, nu sartu gara. Piztuko da zua erdia? Da orduan eskaintzen dut. Lin, eta bat ematek eskaintzen zartena. Hemen daude! Baina danak sakabanatuta horrela zindu egiteke jolastu. Eta zer egiten du txirlo gorri bat, bebai? Gure artean, a ber, mesedez, astinduko dugu pizka bat liburutxoa, eta txukunduko dugu txirlo guztiak, eta astintzen dugu liburua. Hala, hemen daude? Baina txirlo gorria, zer egiten duzu taldetik kanpo? Venga, txirlo, bera! Ai, zen. Lar fuerte mundutzat. Igual bai ez da. Ies, txizlo, txizlo. Besteekin, egon behar zanela, a ber, besteekin. Eberto, txizlo. Ui! Haunditu eginda! Mekatxiz! Baina, zer gertatzen zaio txizlo hori? Ai! Gero eta hundiagoa! Eta kil egiten badein badeago? Barrezka zida! Antxirlo! Azkarrago nahi du! Bomba! Kontuz! Non gaude? Zer gertatu da? Urte betetze jai batean gaude! Eta gure txirlo gorria, utxirlo gorria behar dugu jolasten jarraitzeko? Aber egizu eputz, ia txirloa gertzen da, girnalda eta konfetien artean. Horraztu egingo dugu? Ai, ba, kortina bat? Zabalduko dugu kortina ia txirlo barruan dagoen? Eta honaino, hemen da sorpresa. Bueno, zuen kontu, bai? Ba, berrero bizitza normalera bueltatzen garenean, non dago txirlo hartzeko aukera egingo duzuen. Mila esker, eta
Horrengo bidera arte, agur! Zupankapaloak. Haze hitza, ez da? Zupankapaloak. Olako disparatea idazten duenak, ziur hizkuntza ondo menderatzen duela. Zaizue iruditzen? Erakutsiko izuen hor da. Peio Añorga eta Jokin Mitxelenak egin dute zupankapaloak deitzen den disparatario hau. Bai, disparatarioa, eta ez dioz nik. Eureka hemen atzean jartzen dut eta. Zer da zupankapaloak liburua? Bestiarioa edo disparatarioa? Leloen feria ala gitan jaforen furia? Ez dakigu. Ziur dakiguna da, barruan hizkuntzarekin jolas surrealistak egingo ditugula. Ona hau adibidez. Lore guai estilo Hawaii. Mama Xahar, errege Baltasar. Eta onelako pilo bat, batzuetan marrazkiarekin, eta beste batzuetan sortaka. Danak ere esaten dizuet, surrealistak, hizkuntzarekin jolasean, eta dudik gabe provokazio bat. Provokazio bat irudimenarentzat, provokazio bat hizkuntzarekin jolasteko. Provokazio bat, bai, literatura aberasteko.